Lamentamos tener que empezar este informativo con una mala noticia. Nuestro presidente Iñaki Alkorta ha fallecido. Fue director general durante 34 años y presidente durante otros 17. Desde aquí queremos agradecer su inmenso trabajo en favor de la inclusión sociolaboral de las personas con discapacidad en Guipúzcoa. Eskerrik asko Iñaki, betirako. Hilabete honetarako prestatuta genituen albisteekin jarraituko dugu. Hilabete honetako albisteak. Titulares. Albistegi honetan, Gureak Garbitasunak egiten duen lana sakonki ezagutuko dugu. Presentaremos un proyecto por el que han premiado a Gureak Industrial. Eta Arrasatera joan gara, zerbitzu okupazionaleko pertsonek egiten dutena ezagutzera. ¡Comenzamos! Has gaitezen. Ongi etorri iraileko gure albistegira. Ni Sergio Espinosa naiz eta nire alboan Roberto Martin daukat. Kaixo! Bion artean, hilabete honetan Gureaken izan diren albisteak aurkeztuko dizkizuegu. Vamos a conocer en profundidad lo que hace Gureak Garbitasuna, la empresa de limpieza de la división de Zerbitzuak. Para ello hemos entrevistado al responsable, Urtzi Berastegi. Garbitasuna da Gureak taldeko enpresa bat, Gureak zerbitzuaren barnean dagoen enpresa bat, bola berdean dagoen enpresa bat, eta izenak esaten duen bezala, gure aktibitatea da garbiketa. Sektore ezberdinetan lan egiten dugu, baina gure funtsa berez da, garbiketa egitea. Abuztuan, aurtengo udaran, abuztuan datu hori daukat, ginen 740 langile, eta beraietatikan 260 dira P pluseneak, kolektiboa deitzen dioguna. Kontutan izateko, Gureak zerbitzutan, 1500 inguru langile baldin bagaude, erdia garbitasunan gaude. Orduan, pisu handia duen enpresa da. Dakizute Gipuzkoa osotikan gabiltza eta, 700 laguneko kuadrilla bat, garrantzitsua da, pisu handiko enpresa da, bai. Gure aktibitatea, izan da lan konstante bat eta, errepikakorra dena horrek, uzten digu o laguntzen gaitu, P pluseneako kolektiboak sartu ahal izatea. Sektoreak guk banatzen ditugu bloke ezberdinetan, alde batetikan daukagu, deitzen duguna ofizina bulegoak edo edifizioak direnak, hor, udaletxeekin lan egiten dugu, hemengo etxeen bertan ere bai garbiketak guk egiten ditugu, ofizinak eta gero beste alde batetikan ditugu polikiroldegiak, beste bloke handi bat bezala, polikiroldegitan ere, Gipuzkoa guztietikan gaude, bai Usurbilen Irunen, Lazkaon, Donostiko polikiroldegi guztiak guk eramaten ditugu, eta garbiketak guk egiten ditugu, berezitasun batzuk dauzkate, bai piszinak daudelako, eta pixkat ezberdinak dira. Eta gero sektor soziosanitario deitzen zaiona, zaharren egoitzan asko gaude, hemen, hor ere langile asko dauzkagu, eta Gipuzkoa guztietikan gaude, Zumarragan, Irunen, Donostian, da, batez ere hiru sektore horiek hola bloke handitan bezala sartuta horiek izango lirateke. Entzun bezala, garbitasunak hiru sektoretan egiten du lan. Kiroldegiak, bulegoak eta eraikinak, eta soziosanitarioa. Duela hilabete batzuk, albistegi honetan erakutsi genizuen kiroldegietan egiten dugu garbiketa. Orain, beste bi sektoreak ezagutuko ditugu, bulego eta eraikinak eta soziosanitarioa. Alde batetik, Elgoibarko eraikin publikoetako zerbitzua ezagutuko dugu. Bestalde, Irungo GSR egoitzan egiten dugu lana ere ezagutuko dugu. Instituzioetan eta bulegoetan eta, hola, konkurtso handiak bezala, hemen Donostin asko dauzkagu, egiten ditugu, Donostiko komun publikoak eta gu garbitzen ditugu, instituzionalki, udaletxeana den, aktibidade bada, udaletxetako eraikuntza guztiak ere gu garbitzen ditugu, orain ere, Elgoibarren ere konkurtsoa irailaren batetikan, gu izan gera, eta beste adibide bat bezala, nola udaletxeko eraikin guztiak guk egiten ditugun. Hemen, Gureak egiten duena da, udaleko eraikinen eta eraikuntzen, garbiketa. Aquí en Elgoibar limpiamos el ayuntamiento, la plaza del mercado, ludoteca, gazteleku, baños públicos, baños autolimpiables, ascensores, escaleras mecánicas y muchas cosas diferentes. Cuando yo vine no había ascensores. No había escaleras mecánicas, no había baños autolimpiables. No subíamos a ocuparnos de la campa de San Pedro a temporada de verano. Pues se han ido aumentando muchas cosas. 20 urte baino gehiago daramatza Gureak hemen lan egiten. Horrek zeozer esaneko du. Estoy limpiando toda la plaza del mercado, de 8 de la mañana hasta las 3:15 de la tarde. Una vez a la semana voy donde los municipales y luego hago los baños de Gur, y luego hago los baños estos de danza. Estamos satisfechos de los resultados o de que venga un cliente y diga, oye, qué limpio está esto, o la satisfacción, la alegría. Estoy aquí en la plaza del mercado y estoy a gusto y tengo una encargada muy maja, que vale un montón. Son muchos trozos, muchos edificios, muchos baños, muchos tal. Entonces yo no puedo estar pendiente de una persona. La gente está sola, yo tengo el teléfono todo el día a su disposición para atenderles y yo estoy todo el día dando vueltas y procuro estar con uno, con otro. En este servicio estoy trabajando 29 años. En el futuro me veo que ya pronto me veo ya como las puertas de la jubilación. Pozik nagoela zuekin, eta pena ematen didala, hemendik denbora gutxira, zuetako pertsona batzuk jubilatuko direlako eta ni geratuko naizela hemen, erdi galduta, batez ere Irene, bera da nire kontaktua, bera da, komenixa daudenean, laguntzen didana eta, faltan botako ditut, bai. Baina, espero dut ordezkoek, antzerakoak izatea. Auskalo. Yo además ahora soy una persona que he tenido mucho deterioro físico por mi discapacidad y a día de hoy no hago mano de obra directa, salvo momentos muy puntuales, y me ocupo de que, pues eso, de estar con el cliente, de revisar las instalaciones, de hacer todos los papeleos, de que esté todo bien, y lo llevo medianamente bien. Zuen enpresako langileak, kapazak izatea, guk eskatzen duguna betetzeko, guretzat da oso importantea da. Guk pentsatzen dugu, horrelako pertsonak, eskubidea daukatela lan munduan sartu ahal izateko, eta ahal badugu eta gure aldetikan, saiatzen gara egiten ahal izaten duguna. Me parece muy importante que siga ganando este concurso, porque creo que al final da mucha estabilidad y mucha tranquilidad a todos los trabajadores. Empezando por mí, yo estaba deseando que se ganase este concurso porque fue la verdad, para 15 meses que me quedan o 14, no me apetecía nada cambiar de empresa. Y creo que a los trabajadores también les da mucha, mucha, mucha tranquilidad seguir como están. Soziosanitarioan, baditugu adibide ezberdinak, ez? Bezeroa dauzkagu, biharko bezeroa adibidez, hemen Donostin zaharren egoitza ezberdinak egite ditugu, Txara bat, Txara bi, Aldakoenea, Alaietxe desberdinak ditugu, eta gero G S R-rekin adibidez beste adibide bat bezala, orain dela gutxi, residentzia zaharren, residentzia berri bat, ireki dute Irunen eta, gurekin konfiantza dakate eta gu sartu gea. Gu egoitza honetan hasi ginen lanean ekainean. Kuriositate bezala esango nuke, hau komentu bat zala, eta oraindikan eskubiko alderdian monja daude, eta guk egiten dugu lan ezkerreko alderdi honetan, bale? Eta guztira, 6 pertsona daude hemen lan egiten, arduradun bat eta 5 langile. Eta orain nahi baduzue Elena gure lankidearekin joango gara, Elena hemen lan egiten duen pertsona bat da eta orain garbitzen dago. Goazen. Estamos en una residencia de Irún, Egiluze GSR, en la cual hay gente que es de discapacidad y salud mental. Las tareas que hacemos son la limpieza, todo lo que son limpiezas, pasillos, cocinas, comedores, salas, habitaciones, todas estas cosas. Lo cual me gusta hacer, todo, se puede decir que todo. No tengo nada en especial. Es agradable estar aquí, trabajar, muy bien. Muy a gusto y la verdad, nada de quejas para, vamos, yo creo que lo que se trata de limpiezas en la residencia, yo creo que todas esas cosas son importantes, la valoran mucho. Son muy agradecidos ellos. La empresa de automoción Minebea ha premiado a Gureak por el desarrollo de una pieza táctil de un modelo de Maserati que, además de abrir las puertas del coche, también se iluminan. Conozcamos este proyecto. Nos han dado un premio al mejor proveedor en lo referente a desarrollo de producto e innovación. Era un proyecto con muchas dificultades y conseguimos cumplir con las expectativas del cliente, a pesar de que, bueno, lo hemos hecho en época COVID, hemos trabajado muy duro, tuvimos muchas dificultades, pero en equipo lo hemos conseguido sacar adelante. Lo que más ha valorado el cliente ha sido que le hemos conseguido dar una solución a un problema que tenía. Tenía un producto que no había terminado de diseñar, tenía una dificultad para hacerlo estanco, para que no entrase agua adentro, porque el producto va en una puerta de coche, y desde Gureak se le dio la solución, se rediseñó el producto y en 2 meses fuimos capaces de entregarle piezas con plástico, electrónica, potting, cable y un control de estanqueidad que verificase que eso estaba bien. Mucha de nuestra competencia son multinacionales, ¿vale? Y muchas de ellas tienen sus procedimientos muy marcados, que nosotros también tenemos, pero sus plazos y tal, entonces son menos flexibles, ¿no? Sí que en este caso o implicas a todo el equipo al 100% o al 120%, o el proyecto no hubiese salido. Decir que el premio nos lo dan a Gureak, pero dedicarlo sobre todo al equipo de trabajo, tanto de las diferentes plantas, de Rentería, de las tecnologías, Gureak Inyección, electrónica, la CPE, y luego al equipo de ATI, liderado por Idoia, pero que sin el trabajo de todo el equipo no hubiese sido posible. Y decir que este premio lo que nos hace es, dar un pasito más en ese cliente para asegurar nuevos puestos de trabajo en el futuro. Errenterian montatzen dugu eta gutxi gora bera, montatzen hemen lehendabizi hartzen da konektorea, kableak sartzen dira bertan, ondoren bida zirkuitu hortatikan iristen zaio mutil honi eta hartzen du elektronikako pieza eta bertan soldatzen ditu lau kableak. Kableak soldatu ondoren, ja horko neska batek egiten duena da entzintatu eta pieza ja egina egongo zen, bai? Baino ondoren, potinatzea, bialtzen da asmatura eta behin ja iritsita gero potinatzeatikan, egiten duguna da, soldadura laserrakin itxi egiten da, ondoren elektronikoki begiratzen da, testeatzen da, dena ondo dagoen, eta amaieran, estutasuna begiratzen da, ondo itxita dagoen ikusteko. Behin dena ondo dagoela, ja okeia ematen digu eta Minebeara bialtzen dugu ja produktua. Teknologia oso berria da eta makinak eta oso erosoak dira eta jendea gustora egoten da lanean. Eta guretzako ere bai, oso ondo dago, nola pieza guztia hemen egiten dan, bai plastikoak egiten dira Hernanin, kableak C P-an egiten dira, eta elektronika Belartzan, eta guk ja nola ensanblatzen dugun, gureaken egiten den pieza oso bat da eta, oso harro gaude. Estoy encintando cable de la línea donde me viene de Maserati y luego se le pone una tapa de estas. Le ponemos una goma y lo meto en caja. Esto es para un coche. Esta pieza va a Maserati, es una marca de coches que estamos haciendo y estamos haciendo lo que es el bimanual, tanto como para la derecha como para la izquierda. Pues yo lo encinto y lo meto en cajas. Pues llevaremos unos 2 años contentos de lo que estamos haciendo, por lo menos que sirva para algo, ¿no? Si encima nos premian, pues mejor todavía. Zerbitzu okupazionalari buruzko hilabeteroko atalean, Arrasateko langunea ezagutuko dugu. Ikus dezagun zer kontatzen diguten Arrasateko gure lankideek. Zerbitzu okupazionalean Arrasaten, 70-80 artean gauz gaur egun, Arrasaten. Zabalan itzen dugu, guk itzen dugu aktibidade ezberdin asko. Grupo ezberdinetan igoten gare, 5 konkretutan, eta bertan itzen dugu aktibidade ezberdinak nun euren, zerbitzu okupazionalean dauden pertsonen, gaitasunak, garatzen duen. Tailerrera beti tailerreko ikuspegi bat eukitza eta tailerrak daukon beharretara, egokituz ero beti autogestio baten, zentratuz. Nun talde bakoitzien, 8-10 pertsona igotzen dien beti. Itzen dugu astelehenetik ostiralera. Goixetan, goixien goix, esan duten moduen jangelako grupoa igotzen da lehenengo, eta gero ostiren etortzen die beste bi talde. Hori egunero, itzen dugu goixetan. Goixetan 8etatik ordu batak arte, hori bazkal ordura arte. Eta ostiraletan bakarrik igotzen da talde bat, ez daukogunez komedoria, aprobetxatzen dugu bakarrik itxeko taldetxo bat, eta daukogu hori tartetxo bat, hurrengo asteko, egunak, antolatzeko. Gure lana da, ez, eurei egokitzia, euren beharrak ero euren naixak, eta nik uste dut gaur egun bai izan leikela daukogula bastante egokituta dana, eta ondo funtzionatzen dauela Zabalak, eta euren, hori, esan duten moduen, euren, beharretara egokitzen dela arazo barik, bai. Los martes subo a Zabala y ahí también hago diferentes trabajos de comunica, atendemos a las visitas. Hemen komedorian egiten dugun lana da, etortzen gara 8 bat pertsona edo horrela, 8-10 pertsona. Zerbilleta jartzen ditugu mahai batian, eta jartzen dugu kutsara, tenedoria eta kutsilloa, enbolbitzen ditugu eta gero kaja batzutan sartzen ditugu eta gero, ja esan dugun prestatuta etortzen den janari hori, manipulatu ahal izateko eta zerbitu ahal izateko, egoten dira, bastante komodo hartu ahal izateko zerbilletan, bilduta, utensilio hori dena. Estas son las noticias que nos ha traído este mes a nuestra empresa. Si queréis saber más, podéis entrar en www.audiovisuales.gurea.com. Hasta el mes que viene, Sergio. ¡Agur! ¡Agur a todos!